Hasiera liburutik, egun haietan Melkisedekek, Xalengo erregeak, ogi ardoak atera zituen, goiko jainkoaren apaiza baizen, eta Abram bereinkatu zuen esanez. Goiko jainkoak zeruluren egileak, bereinka ezala Abram, eta bereinkatua izateri goiko jainkoa, zure etxaien garaile egin zaituelako. Abramek harrapakin guztien amarrenak eman zizkion Melkisedeki, jauna esana. Jesus jaunak saldu zuten gabean ongiatu eta eskerronezko opeltza eginez zatitu zuenak eta esan, hau nire gorputza da zuen zatemana, egiztue hau nire oigarri. Afalondoan gauza bera egin zuen kalizarekin esanez, kaliza hau itun berriena, nire odolaz sinatua. Egiztue hau edaten duzuen bakoitzean nire oigarri. Beraz, ogi hontatik jaten eta kaliza hontatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzuen, ura etorri arte, jauna esana.
Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek Jainkoaren erreinua hitz egin zion jendeari, eta premia zuten guztiak sendatu zituen. Iluntzen hasia zen, 12 hurbildu eta esan zioten Jesusi: bidal ezazu jendea, inguruko baserrietara eta auzoetara joan, eta ostatua eta jatekoa bila dezaten. Hau leku bazterra data. Jesusak erantzun zien: emaiezu ez zeu jaten. Haiek orduan, ez dugu 5 ogi eta 2 arrai besterik. Jende honentzat guztiarentzat jatekoa erostera, gu joaten ez bagera bintzat. 5.000 gizonezko ziren. Jesusek esan ziren ikasleei: eserarazi 50 Hala, denak eserarazi zituzten. Jesusek 5 ogiak eta 2 arraiak hartu, eta begiak zerura jasorik, berenkapen otoitza egin, ogiak zatitu eta ikasleei eman zizkien, jendeari eskaintzeko. Asertzeraino jan zuten denek, eta gelditutako ondarrez 12 saski bete zituzten. Jauna esana. Corpus Christi, edo Kristoren gorputz eta odol guztiz santuen festaburua ospatzen gainera. Aspaldiko festa dugu, erdiarotik ospatzen dena. Eta batez ere gaur gogoan hartzen dugu misterio haundi bat, Eukaristia. Pentsatu behar dugu, Jesus evangelioan beti ikusten dugula besteetaz arduratzen dela. Jesusek erakusten digu ez dugula izan behar egoistak eta bakarra gurea ikusi. Baizik eta besteen premiak sumatu eta laguntzen saiatu beharra daukagula. Berak hala egiten zuen. Norbait ikusten baldin bazuen baztertu ezela, berak bereziki onartzen zuen. Norbait triste baldin bazegoen, berak konsolatu egiten zuen. Eta norbait goseak edo egarriak ikusten zuelarik, baita ere Jesusek sentitzen zuen konpasio hori eta lagun egiten zion. Gaurko evangelioan entzun dugu, ze jendetza pila bildu zan bere inguruan oso leku baztertu batean. Eta pentsatu behar dugu, garai hartan ez zela orain bezala. Gaur egun, todoterreno batekin edo kotxe batekin, leku batetik bestera, 10 kilometro edo aixa egiten dira oso denbora laburrean. Garai haietan, nahi nahiez, oinez joan beharra zaukaten. Asko egongo ziren, ume txikiki eta leku bazter batean elkartu ziren milaka pertsona Jesusi entzutera. Garai hartan, hala izaten zen, maisuek jende asko biltzen zuten eta jendea joaten zen askotan evangelioan hala entzuten dugu. Jesusi galderak egitera. Eta Jesusek erantzunak ematen zituen. Eta beste maixu gehiago egoten ziren olakoak. Eta erantzunak jakindurizkoak edo interesgarriak eta izaten zirelarik orduan eta jende gehiago biltzen zen halako maixuen entzutera. Garai hartan, ez zegoen telebistarik, ez zegoen internetik, ez zegoen eusen, eta jendea halako maixuen gana gerturatzen zen. Eta Jesusen gana jende asko joaten zen, ikusten dugu erabat. Behin txalupara edo behar izan zuen, jende gehiagik zegoelako, beste baten mendi baten dana betea zegoan, gaurkoa ere milaka pertsona bera entzutera, leku baztertu batera joan ziren. Eta Jesus eta bere ikasleak ere akordatu ziren nahietaz. Ikasleak, esan zioten Jesusi, ialdu jate guzti hau, bestela, goseak hilko zaizkigu batzuk, oso leku baztertu bai daude. Baina Jesusek ez
zituen abandonatu nahi izan. Jesusek ez gaitu sekular eskutik uzten, eta esan zuenez, eman zeudo jakena. Eta horregatik burutu zuen bideari hautidura. 5 hori eta 2 arraiekin jendetza guzti hori jaten eman zion Jesusek. Jesusek, den esan dela bezala, gure premia horiek oso kontutan eukitzen baizituen, eta nahi du baita ere gu olakoak izan gaitezela. Norbait goseak dagoela. Ikusten badegu, Jesusek sufritzen zuen eta nahi duk ere euki bezalula konpasio hori, gertutasun hori eta eskuzabaltasun hori haietaz akordatzeko ere. Baina Jesusek ez digu bakarra esan genezake gauza materialetaz hitz egiten. Ez digu bakarra gosea eta egarria eta tristia eta horietaz hitz egiten. Jesusen hitzaldietan, Jesusen irakaspenetan, hortaz aparte, edo horrekin batera, horrekin izana, gure anima, bizitza espirituala ere oso kontutan hartzen du, gizakiaren premia bat baita. Eta bere azken afarian, hau da, bere despedida, bere azkeneko momentuan, eta pertsonok, beti azken momentuan, bihotzean ditugu gauzari printzipalenak eman nahi izaten ditugu. Eta Jesusek oparirik haundiena, oparirik bikainena bezala, eukaristia utzi nahi izan zigun. Gure harimaren janari, gu espiritualki egikatzeko. Horregatik, gutaz, gure maitasun hori sentitzen zuelako, gure ganako gupila hori sentitzen zuelako, eta Jesusek nahi izan zigun utzi bere gorputza eta bere odola gure janari bezala, gure indar espirituala bezala. Horregatik, guk estimatu behar dugu bihotzetik eukaristia. Jesusek utzitako oparirik handiena delako. Bera gurekin dagoelako. Bera ez gaituelako eskutik uzten. Eta eukaristiarekin batera ikasi behar dugu berak erakutsi dugu maitasun hori gure inguruan ere nolabait ere bizitzen. Berak zaukan konpasio hori guk ere eraman behar dugu gure bizitzara. Eskatzen dugu bada Jesusi egondariak gurekin. Gaurkoan bere presentzia benetako hori ari gena ospatzen eta horregatik prozesionik eta egiten da Jesus baita ere gure herrian sentitzen dugulako, gurekin dagoelako guri laguntzen, gu indartzen. Eskatzen diogu beti bihotzean gertu suma bezala. Zeruetara igo eta jangoikoetan guztienaren eskuinean jarririk dagoena, handik biziak eta hiriak emaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, Ekatuen barkamena, haragiaren biztuera eta betiko bizia.
Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egunean eta bereziki munduan zehar goseak dauden guztien alde. Jende asko, hala bizi baita. Besteon solidaridadea eduki dezaten, lagun behar duten laguntza lor dezaten. Gure irakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko mezarsantua bereziki Luis Erriti, Mari Sagasti Beltza, Jose Miguel eta Jose Angel, Batiste, Cecilia eta Dani, Aietako eta Garagatzeko difunduak, Jose Francisco Zestau Zubikun eta Teresa Bustel, jaunak beheroitan hartu eta handik gure aldetik ezaten. Eskate zaio jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Senideok egin dezagun guztiok batean egiza osaren erakia jagoikuri eskaintzerakoan. Emaizkiozu jauna, zure elezari batasuna eta batean hori adierazten nahi dute, ekarri dizkizugun eskaintza gure Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Beraudegun egiazko eta betikoa baiz, behin betiko eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskaintzen zizun opari saludaganek, eta guri agindu zigun opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza japean indarrez betetzen dira, eta guretzat esuitako odola edatean gure pekatuetatik garbitzen.
Biatu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleen zinen esanez. Hartza zuen eta jan guztiotatik, hau ere gorputzan da, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin galizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen zinen esanez. Hartza zuen eta eran guztiotatik, hau ere horaren galizatan, itun berri eta betiko horren hola, zuentzat eta eskolentzat dekatuak bakatzeko xurik direna. Egiztuen hau nire horretan. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure geniza, eramaztu maitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna izteko itxarotenean badiran gure semeak eta egindako guztiak. Bereziki, Luis, Agiti, Anis Mestetutza, Uxe Bilireta, Uxe Erten, Artiste, Zestibilia eta Tani, Agiteko Tagara kulturak, Uxe Francisco Testauzo ditur, eta Teresa Busken, egitako guztiak aritzazu zure aurpegiaren horretan. Errukizak izin horren guztio betiko bizitzen ditxin ezagun. Jangoikoaren Ama Maria Koatxuarekin, San Jose bere senadarekin, apostolo sartuekin eta kristale guztietan, zure agizkie izan diren sartuekin, haiekin batean ere zentzakun Jesu Kristo zure senaren bitartez.
noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure espada apostoluei bakea uzten duzue, gure bakea ematen. Begira zure elizaren sinistsunari eta ez gure piratuei. Eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea bete zuekin. Eta emaiozu bakea.
egin dezagun otoi. Emai duzu jauna, orain hartu ditugu zure gorputz eta odol balioso ez aurreratu diguzuna, zure jainkotasunaren definiko gozotasunaz ase gaitezen. Errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, abixu pare bat, gaur atxaldeko bostetan, hileta elizkizuna izango dugu hemen, Cristobal Ansoretaren animaren alde. Baita ere, datorren aldean gaur 8 izango dugu Miguel Mariez Turrenaren lehenengo urte urrena. Eta orain, segituko dugu prozesioaren eta prozesioaren bukaeran izango dugu dedikazioa Santisimoarekin.
Espera. No tendrás encendedor, María Jesús, porque sí. Hemos traído para dejar ahí porque se apaga y no chuta. Deja para que El cura sí que le da. Sí, pero la apagará igual. es que hasta ahora se apaga. Se va a apagar. Con el aire se apaga.